Eske gaur egun esaten diren gauza batzuk? Lehenengo honetan, Asier Iragorri, Basauriko alkatea Eskupillotan jokatzen zuen garaian. Nik esango nuke hau ez dela egiazkoa, dela fake bat. Zeuzer ezagutzen ez dudana, marra be hor bederatzi batekin agertzen da eta definitu egi dago, nik esango nuke hori ez dela egia. Jarriko dut. Etxe bizitza eskaintza eskasa eta prezio altua da Galdako herritarren ardura nagusia. Ez dakit, hemen... Hombre, garraio publikoaren gabezia, bagian zeuzer hori hobetu da. Nik esango nuke aparkaleko arazoa Galdaka honbe, nire dakiden agitik, rotatorioekin eta horineko konpondu zen. Nik esango nuke ere datu hori ez dela egia. Faltsua dela. Etxe egiten da, etxe bizitzaren inguruan, baina ez. Venga, urrengoa. Martxoaren 8 atarian Facebookeko talde baten idatzeteko iruzkina. Menos mal que ya han prohibido el 8M, qué nervios. Acordaos de que montaron la última vez con un montón de contagios. 2021 bat. Ez que gaur egun esaten diren gauza batzuk? Posible da esatea, egia zer. Bai, betu. Daukagun jende jaja gauzortik. Taratamo ondoko Lapatza auzoko euskaldun baten 1990 urteko bideo. Nik uste hau egia dela. Hau egia dela. Bai, egia dela. Usansolok Burtinlesia berrerekiko du Galdakote banatzen duten moak zehazteko. Ez, hau faltsua da. Eskerrik asko parte hartzeagatik, amaitu da orduan.